San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babesten du. Eta hemezortziko San Juanak hasteko dena prest, zuen ardura izango da, txupina jaurtitzearena. Ze sentitzen da, eolako ardura izan da? Urduri naiz eta ez Tolosarra izan, hemen kriston ilusio egiten dit txupina zabotatzea. Eta gehiago, Tolosaldeko asanblada feministaren ordezkari bezala, oso pozik. Albista jakintzen dutenean, ardura zuek izango zenutela jakintzen dutenean, ze sentitu zenuten? Pixka denetatik izan zen, pozik, eta gero ardura da, porque azkenean aitortza bat da, emakumeen aitortza bat, eta gure taldearen esku gelditzea, ardura potentea, baina oso pozik ere bai. Dei berezia badaukazu ez, herritarrentzat, ze deiekin igoko zarete, aterako zarete balkoira? Festetan ere beti eraso asko goten dira eta bereziki gizonezkoei deia egiten zaie beraiek erasorik ez egiteko eta ez hainbeste beti esaten zaiela emakumezkoei, neskei, amei kontuz kalean gauak ere gurea direla eta ez hainbeste kontuz emakumea, baizik eta gizonezkoei hausnarketa bat egiteko, erasorik ez egiteko. Bada garaia pixkat gure leku eukitzeko, festetan ez beti emakumei oneskei kontu zibiltzeko, ohiturak ere aldatzeko daudela eta festak emakumeak ere disfrutatu ditzazkegula eta espazioa ere gurea dela festetan eta gauetan ere bai noski. Jaibilerak hasi ginenetikan, aurtengo San Juanak antolatzeko berehala esan zitzaien jende guztiari pentsatzeko nunbait, norbaitek botatzeko txupinazoa, idea batzuk atera dira eta azkenean emakumeko asanblada irabazi dute edo beraiek ateratzeko. Martxoaren 8 historiko izan zen eta agian egun historiko horren oihartzuna San Juanetara ekartzea nahi izan da, Bai, horrela proposatu dute hainbat herritarrek. Egia esan martxoaren 8 bai izan zen inflexio puntu bat, ez bakarrik Tolosan, mundu mailakoa izan zen, baina baita Tolosan ere. Horrela proposatu dute, uste dut ondo etorria dela eta segurazki jendeak ondo hartuko du, kuadrilla hundila etorri dira, movimentuak daukan indarran erakusle. Festak hasteko dena prest, ekintzak izango dira bai gaztentzat, helduentzat, denentzat. Bizkat deia ez, errespetuz, ondo pasatzeko herritarrek, zein dauka Tolosako udalak herritarrentzat? Ondo pasatzeko, beti, baino ez pasatzeko. Beti errespetua eskatzen da, bai inauteritan, bai San Juanetan, bai jai guztietan. Musikak garrantzi izugarria dauka, baita ere kirolak, eta gero San Juan egunean bertan, bordon dantzariak, eskopetariak eta tradizio handia daukaten ekintza guztiak, ez? Eta danak batera osatzen dute San Juan jaia, gero eta parte hartzaileagoa da, gero eta jende gehiago parte hartzen du bai antolakuntzan eta baita ere egun horietan zehar. Beraz, izugarria izango da eguraldiak laguntzen digu.
gaurkoako urtero bezala, urteroko antzeko egitaragua antolatu deu. Goizeko 11etan eman zaio hasiera, hemen txostenatan 11etakoakin eta joku batzukin. Esan barra daukagu jokutako 12 kuadrilla nominatuta zeudela, eta 12 horietatik joku batzu burutu dira, eta 6 nominatuk, urren urteko 6 izendatuk ja erabaki diala zeintzuk izan dian. 12 noain txupinazoa, eta gero ja, orduetan bazkaria, 4etan erromeria, eta festa, orokorrean. Minimoa 16 urte da, 16 urtetik gora, egia esan adinguzako jende aukitze deu. 30, 32 urtek arteko bai, gero salto txiki bat egotea, eta 38 eta 40 baita etortzea, kuadria gutxi batzu. Egia da, gu heldukiten goazen einen, jende oso gaztea sartu dala urten, eta etorkizunea behi da, beraiek antolatzen ikasteko baita oso ondo da, jende berria eta odol freskoa esango dugu. Urten 1.000 pertsona elkartuko bazkaltzeko, jendetza da, horre antolakuntza lan handi bat suposatzeu, eta egia esan, azkenen jendea gaurko egunan zaio, eta ez da orduan, nik uste urtero giro politia, giro sanoa, ez? Bai. Eta, bai. Azkenen da, modu bat, kuadriak elkartzeko beste urten zehar bestela ezin da, daude eskopetero, daude inauterik eta baina beti da kuadriaka edo eskopeteron kasun konpainiaka. Tolosako kuadrian eguna da, Tolosako kuadrientzako egun bat, orduan zuzenen, beraiek zuzenduta dago eta beraiengan pentsatu antolatzen da. Aurtengo gaia da tribuak, okurritu zaigu, edo zein tribu izan daiteke, bai Amazonasen aurkitu daitezkenak edo tribu urbano batzuk, eta antolatzaiek jantzi gehan daita, National Geographic pixka oinarri hartuta Tolosar Geographicetaz. Kamera bafada zaigu, baina pegatina ikusi dezakezu eta txapela, esploradore txapela. Huelkartu geha lehendabizi 9 kuadriakok, eta gero lokaleko jendeakin juntatu geha azkenen 14 pertsona izan gara. Eta ekarri dugu azkenen, lehenengo pikatzeko pixkat, empatea eta hola. Eta gero goi askoa. Eta erki, hemen gaude, gusto asko. Kriston giroa, kurtsoa atzo bukatu genuen eta izugarrezko giroa ikuste du. Goizen gatu geha kuadrilla jokuk ikusteko, eta gero txarangakin jungea eta oain hemen gabe. Naiz da goizen egualdi txarrain oain mintzat atari dago eta aprobetxatzen saiatuko geha. Kuadriako guztik elkartu geha, amabi geha, eta bokaio batzu janditeu, zelen urten oi asko eskatu genuen, baina ez da oso ondo batea, ez genuen asko jandaula eta orduan aurten bokaioa. Baina da, pixkat erromerikin dantzain, trago pare bat hartu, eta gero uste batuka eta txarrangata daola, eta oikin ibiliko geha txalden, beste poteon jarraituko dugu, eta gero gaben farra. Oso ondo ikoazti, disfrutatzen hemen lagunekin, eta goizen lagunekin gehatu, txupinaza jungea, gero poteo pixkat, bazkaria mila jungea, eta hemen bazkatu dugu. Ondo. Zea, larreatik hartiteu, menua eta makarroi batzuk, eta galmondiak. Ez genion garrantzi asko eman, baina talden WhatsAppen bidez da, zehose inberko du tribua eta gaiain bat izan da. Jendek ez zuen guendik ez zion kasu egiten eta azkeneko momentuen esan genuen zehose inberko du eta lagun batek esan zuen tribunal eta triburon da bromo eginez. Eta bateko esan eta beste txiste jarraitu, justo nik esan nien da. Zeta, ateatze baiteu, inflabelo batzuk eta bi koskoekin ez, jake urie da onda flotatzeko, eta gero aparte triburon txiste horrekin ez. Guk hasieran beste idea bat euki genuen, baina azkenen ikusita udaberri guztien egualdi txarra eta izula, erabaki genuen itea euskal tribu bat, udara arrantzatzen lelopen, eta orduan pixka horrekin jokua egiteko, orduan gaude peskanoan mozorroakin, eta horrekin jokatzen. Zalatzeko pixkat. Hoi da, gaina itzaki horrekin, genekin guztingo geniala eta xira jarrita ez dino beto.
Zuek ere bustita, zergatik busti zarete? Ez erretzeko. Garrantzitsua da? Bai, oso. Eta zenbat aldiz saltatu behar duzu edo ze planerekin etorri zarete? Asko, aldituten guztiak. Eta zer da, urteroko zita? Bai. Bai. Eta zergatik etortzen zarete? Divertigarria da. Ondo pasatzeko. Lagunen artean, bakarrik nola etortzen zarete? Bakarrik ere lagunak etortzeie. Bai, beak esan duna arrazoiak. Bueno, zuk ere salto egin duzu, abilezia behar da, ona zara salto egiten edo berdin du? Berdin du. Hemen edo zein? Bai. Eta zu zergatik etorri zara gaur ona? Ez, pixkat, ondo pasatzea, hola. Eta, ondo pasatzea. Garai batean helduentzat bakarrik egiten zen. Azkenan lortu duzu gazteentzat ere egitea, ja azken urteetan egiten da. Aurrera pausua da, gustatu zaizu hau egitea? Bai, tradizio oso polita. Eta zer etortzen zara, bakarri, lagunekin, guraso? Gurasoekin eta lagunekin. Zenbat aldiz saltatu duia? 5 o 6. Eta gustatzen zaizue? Bai. Ikusten dugu hotzak zaudela, zeba? Bustitzeagatik. Eta zergatik bustitzen zara? Ez erretzeko. Garrantzitsua da? Bai. Eta zue zergatik zaudete hemen sokaren beste aldean eta ez saltoka? Ikusten, hola, disfrutatzen. Beldurra? Ez, ni gero. Ez, baina pixkat batzutan haunditu iteazua. Haundigia, ez? Bai. Eta hemen zer iruditzen zaizue, umentzate baixua itea eta ume saltoka ibiltzea politia iruditzen zaizue? Bai. Eta garai baten umentzatetzen egiten, bakarrik helduntzat. Zuek uste zuen pixkanaka hobetzen ediala, San Juanak? Bai. Eta guain zer asmo duzue? Pixkat ikusita gero gurasokin da afaltzea. Eta gaueko suan salto egin barrezue? Nik bai. Nik ez. Ez da laundigoa gauekoa? Bueno, daude bi motatakok, bat txikigoa eta beste handigoa. Eta zu zein handia? Txikia. Gure lana, urrin bukaera nola podaketa itanen jasotzen dira egurrak, kimatzen ibiltzen dian egurrak, eta eukitzeit jau jasota, oain arte, gaurko egun arte, eta gaur honea ekarri, eta horre pilan jarri, eta zuman da jartzen dio papera azpin, eta zumate jau, eta zeitun hartzue, porque daudeia sekatuta, ondo sekatuta daude egurrak, eta orduan zeitun bizteia. Geho kontrolatu behar da, pixkate jende gaztia edo ume daudenen, eta suba haundigila ingabe, ez dein brasa asko sortu, eta hoi pixka kontrolatze deu, eta geho zabaltzen dian zotzak, eta pixkat pilatzen jun, bestela jende igual irristatzea zotzan gainen, eta igual erori leike, eta pixkat hoi kontrolatze deu. Arriskua izatea, salto indako garaien, zotza baten gainen edo irristatu olako gauz bat, eta orduan eroritzeko arriskua duke, baina normalen ez da ezer gertatzen, baina hoi pixka kontrolatze dugu.
eta korri, eta salto. Eta gero salto. Godi pixkat, gero salto eta gero aurrea. Eta berriro egitea. Ondo guztiez erretzeko. Eta ez alda pixkat arriskutxue. Ez. Ja urte asko egin da, ba, ja jakitezu nola egin. Da orduan ba, jaz beldurrak egitezu. Da ez dago arriskuin. Gazte xamarra zeatezuek, Da, baina txiki da ikan astezea eta ja orduan... Ni 7 urte, 6 urtetatik ja saltatzen. Ni behakin hasi nintzen, behakin. Tradizio azkenen. Ola beldurrak etzezu. Ola beldurrak etzezu saltatzen. Eta jazen barren aldie. Ba... Ni hemen lehenengoa. 3 edo 4. Saltatzen, 6 zazpi bat aldeat saltatu ja. Ni hemen lehenengoa, baina gero larramendin saltatzen. Ni 7 urte, 6 urte ekin hasi nintzen, da hemen beti guztua. Bai, urte egiten dugu normalian bakarrik eta aurten ja biumekin, bizemelekin. Polita izango, hiru batea atetzen. Bai, polita da. Beha entxako da lehen aldia eta bigarren hirugarren aldia ja. Eta ondo goaz. Ondo? Bai. Zalda zai xamarra hor saltuitea, suongia. Hasieran beldurra emateu baino, gero hastezenen ja errexaitea. Zuzen muz lehenengo aldi? Bueno, hasieran pixkat beldurra baino, gero lasaitu naiz lehenengo salto egin dakon ja. Arratxalden su txikia egin du, baina zu handia animatu zea. Bai, ni txikia da egin dut, baina gain handia da naiz. Urtero etortzea? Urtero, bai. Eta normalen hemen jartzegea gainea autokio bena da. Gero dantzaketa ikusteko hemendik pasatzegea eta ja ondo tokatuta gaude hemen. Berezia izatea da gaua? Bai, oso berezia. Ni urte askotan ganbone ondu naiz eta beti etorri izan du naiz San Juanetako sua ikustea. Tolosarrentzako oso importantea da, bai. Eta ikustea bai, baina salto itea etzea animatu. Bida, gaur etorri nahi zapatila batzukin salto eziteko. Zati bestela gogoa sartzen zait, eta beti salto iten bukatzen, eta orduan ez ez detingo salto aurten, porque gaur ez zaiten etortzen ondo, baina bai, askotan inde salto. Normalen bai, gertatzen da, beti ezin dala, ez? Eta zen ez, gaur beste egitezko salto. Salto indeu, salto indeu. Bai. Lau. Bai, urte batzu bamazkio, atatzen. Eta ondotea. Gustokoa da, ondo. Gau berezia izatea hau? Bai, berezia, desberdina. Ez, bere xarma daka saltatzeak. Ez da pixkat arriskutsu edo? Ez, mira, pixkat ipurdia behotzu izue. Bai, gaur urte mintzaz, salton, ez da izea hone aldea datorrelako da, saltatzezu momentuan, ipurdia behotzu izo barra. Bestela ondo. Salto egin aurretik pixkate, Gustezu, dena, hilea, dana, zapatila zarrak hartu baituzu, bestela hemen dena erropa zarrakin. Baina, oain nola sekatu ingean, pixkat sartza likidua barron. Eta beste salto ikingo aldez? Ez, jai nitxe guk, hiru inbardia berez. Inbarro mendia, guk lau. Eta irukin guztuak etxeak gelditzen da lagorrena. Eta jazta, jain deu, eta oain ikusten, da oain trago batzuk hartzea, eta jazta. Zinegotzi eta alkatearen etxetara inguratzen, eta ja hortik aurrea hementxe Plaza Zarrian bildu geha, etorri dira Iruñako txistulariak ere. Aurten, urte askotan Jose Mari Gorrotxategi etortzen da erramua entregatzea, aurten tamalez ezin izan du etorri, baina bere semea etorri da, Rafa Gorrotxategi etorri da, beraz ohiturari jarraitzeko aukera ere izan diogu. Eta hemendik aurrea ja milizia guztik elkartuko dira plazan eta hortik aurrea
tradizioak mantentzen du bezala, korporazioak izango du kaletan zehar ibiltzeko aukera, eskopetariak baita ere, bordondantzariekin batera, meza nagusia, prozesioa, eta horrela, ia iluntzera. Emozionantea izaten da hasieratik, ez? Amaierarako nekatu ere egiten gara, hori egia da. Baina emozioz betetako eguna izaten da. Azkenen tradizioarik jarraitzea eta herriko hainbeste jendek parte hartzea bertan, izugarria izaten da, ez? Beraz, San Juan eguna ospatzeko eguna eta bai, berezia. Ni naiz Zapateron kofradikoa, eta orduan kofradiko jendea, baina unos... Lagunak, eta azkenean laguntza eskatu behar duzu, porque... Zaila da jendea, eta orduan Eliza etortzean jendei, bateia deitu, besteia harrapatu, eta hola, beti lapurretan. Jendea santu katetzeko bestela, zaila, jendea ez da voluntario. Gaztek ez dira, animatzen da. Orain gotez, eta San Juan patronoa, hoi ja dago erabakita soziedadeka ateatzea, eta urteero soziedade bati tokatzen zaio, hoi ateatzea. Horrengoa gurea, kabialai. Ja urte da makezkio, santuk ateatzen, Zapateron kofradikoak, bi santu ditu, San Crispin da San Crispiniano, eta orduan urteroko lan hau izatea, hoi di prozesioan ateatzea. Elizatik anatea eta betiko rekorridua, udaletxe aurrea joan, geho Zuerkauzitik Korreo kaletik jetxi eta kale nagusitik hilo eta honea, ordu erdiko 40 minutuko buelta itea. Nila urte desente, ez dakit 25 bat, ola bai. Gehiago. Nik 30 dara matzat eta zuk gehiago zaude hemen. Gu adibidez ja orain dela 6 urte hasi ginen, eta ja jendia bator. Emakume baita batozte. Nik uste tradizioa dela, gure etxean izan da beti tradizio gauzak izan dira oso gokorra eta oso sentikorra, eta hori aigia egiten. Eta adibidez ni transmititu nahi dut, eta nire lagunak kanpotik etortzen dira, beha Donostiarra da, baina bizi da, Jesus nola esaten da hoi, Ameriketan, eta hori da bere alaba, eta ni hitzein deta inbeste, eta etortzen dira handik honea santu ateatzea. Osea, que ondo. Gaur, hasiak, Gernikako Arbolatik, eta hemen urtero bezala meza bukatu ezten dantza bat ingo dugu, eta gero beste Elizako eta Udaletxeko eta danakin batea, hor jomoak kale jiran, kaletatik. Ambiente pixkat diten da, giro hona eta ondo pasatzea, bai. Hemen jende asko biltzea, eskopeterok eta kuadrilla guztiak hemen biltzea, eta dantza azkenen denen aurren itea presio pixka daula izatea, baina ondo hortako ensaiatzea da azkenen, da ondo, guztua.
aurten kapitain nagusia izatea tokatu zaizu, zuretzat ore bat izango da, ezta? Kontentu zaude? Bai, oso kontento bai, oso. Eta urduri, Bai. Urtero rotatzen jutea, orduan urtero kapitain bati tokatzen zaio, ordenen dijoa, ez? Urtero batei, da urten tokatu zaio behai, eta... Cada 15 años, cada 15 años. 15 urtero edo. 15 konpainia dia, urtero bat, azkenen, 15 urte barru, berriro izango. Oain meza sarreran, korporazioa pasatzakon, lehenago botatzen ditu 2 tiro, udaletxetik. Gero Euskal Herri plazan ebai, oen 12 edo, ebai 2 tiro ditu, 3. Eta ala tarde, atxalden? Atxalden, triangulo... Atxalden gero trianguloan berri egite du, alkatea dantzatzen eta bermeak 2 tiro ditu. Zuentzat egun berezia izaten alda gaurkoa? Sí, yo estoy muy orgulloso hoy. Bai. Un día muy especial para mí. Bai, berezia da. Gaina urten kapitaina da lehenengo aldiz. Osea, lehenengo aldia kapitaina eta tokatu zaio gaina kapitan generala. Osea, que kontentu. Ondo, hasi gea indeuola hemen denak elkartu gea, eta desfilatzen hasi gea hola martxa eta hartzeko, eta jungea goizteko 9 Euskal Herri plaza. Han indeu alardea, gero aldezarretik indeu bueltatxo bat, eta ia plaza zarrea alkatea da kasoitea, da hango alardea itea. Guain amaiketako da gero lehenengo San Juanekin prozesioa ite deu. Prozesioa eta gero ja berriro alardea Euskal Herri plaza. Bagu 80 gutxi, zehazki ez dakizten bagean 80 gutxi 4 eskopeta gaude. Eta zuri kapitaina izatea tokatu zaizu, ore bat izango da ez? Bai, urduritasuna eta baino bai, guztua. Ezberdina. Zein izaten da kapitainaren egitekoa? Tiroa ondo botatzea ez, eta pixkat konpainia dirigitzea. Bai, alde batetik bestea, eta gero gehien bada tiroan asuntoa. Aurten gainea 3 kapitain emakume daude ezta, oire bai postekoa. Bai, gauzak aldatzen doazte, eta emakumeek baita sartzen nahi gea gizonezko guain arte zeukaten paperetan. Ez dira behaien paperak, baina gu gai gea sartzen, poliki-poliki. Aurten da 25 urte hurrena eskopetara ikateatzea laurdina txikikin, eta txalden banatu baiteu Garagardok. 7:30 8:30 gertuatzean mundu guztian. Eguraldia deportatua, baina bero pixkatekin, baina portatua bintzat. Justoa. Bai, bero gehiagi, baina ondo. Atatzea geha Jurramendi auzoko konpainikin, gehatzea kuadrian gosaltzeko ondo azteko, energikin azteko, eta gero 8 gehatzea konpainikokin, eta hoxe egun aitea. Eta egun berezia izaten da hau, Ne gustatzen izan, azkenen herri guztia juntatzea eta ez dakit politxea irutzen zait. Hoi da, bai. Ondo, egia esan gogokin beti, osea, eguna iristea eta hola. Gaina ikustezu eguraldio nahi teula, asike, ondo. Begizta! Kontatu iguzu, kapitaina izatea tokatu zaizu, eskatzen da zure egiteko? Egia esan bigarren aldia da teatzen naizela, eta guain pixka nerviok eta ondo ikasi gabe, ondo zatu gabe, baina gukite deuna da pixka alardeak idatu herri guztitik, eta San Juan pasatzen danen tiroa bota. Gu aurrera elkarteko gea eta 92 atera gea. Aurten gehiago, notatzea igandea dela eta jendea librego daula. Tolosako egia esan leheno etzanen beste, baina guain gerozta jende gehiago ateatze gea eta oso egun berezia da. Azkenen erraldoia daude, banda ateatzea, denak ateatzea eta kanpotik ikusteko igual ez dain berezi ikusten, baina bain barrun sartu zeanen ja beste sentimendua da.
Lizarditik ateaga, eta gu gea neska pila bat, eta gure trajea pixka diferentea da, zegonakin ateatzega. Konpainia hau izan zen lehenengo neska taldea ateatzen, eta hain ja mutilak ateatzeia, baina gehien bat neskak itzategea. Bi egin bat lurek ejatu ingo ginen, osak ebintzat eguzki pixka, eta morenagoko jartzegean, eta aprobetxatzea. Euria baino beto. Bai. Gu amarroztik ateatzegea, izango gai onda 50 lagun, pentsatzet ez dakit oso ondo. Gaur gaina egualdia harra, baina berore bai, Hemen plazan da euskitan da itzalen pentsatzen nahi geha, Ja, goizen ja buelta batzuk eman ditu da itzalen pentsatzen nahi geha. Goizen sortitan gehatzen geha, amarotzen, ja honea behatzetako tortzen geha, eta hemen ja hasten da prozesioa, ezta? Lehen da bizi plaza Eliza sarrera jun, gero Eliza, gero amaiketako egiten dugu 10 inguru hortan, eta gero ja bueltan Elizatik ateatzeakon, berriz ejuten geha, Elizako irteera hoi ospatzea gure tirokin, ezta? Eta gero ja berriz plaza, hemen oain 3 tiro bota itxeu, eta printzipioz ja goiza ja amaitzen di, gu hain juten gauzturreko jubilatu etxea beste pare bat tiro botatzea, eta ja gero bazkaltzea. Eta gero ja txaldeko prozesioa, ez da erramelekoa, eta gainontzeko historik. Tolosarrentzat egun berezia izatea hau. Egun politia izaten da. Nik dako recuerdo bere garaien, ni jabadie zortzi bat atatzen naizela, eta bere garaien igual jende heldu gehiago ateratzen dela, baina jende gazte asko sartzen da, jendea implikatu egiten da, eta egia esan egun politia ateratzen da, eta egualdi honekin asko zaude.
San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babestu du.